Kaixo, Andoni. Kaixo. Segur. Oso ondo. Zazu, ondo. Ondo ere. Ea, Pozik etorri zehalako. oso pozik etorri nahi ni. Andoni Martxan Tolosako ezea, Tolosan bizi naiz, baina berez Ordiziarra naiz. Ordiziarra ezea. Eta koureka bueno, egin ditut. Nire zalantza badakai, koureka edo triatloia. Dena gustatzen zait pixkat, Ba- baina korrika igual da gutxina gustatzen zaitena. Hori, triatloiak ibiletako azea. Bai, Onon formatu eta asko gustatzen zait igariketa. Buenuko da. Nola hasi zinen kirol munduan? Kirol munduan, gaztetan hasi nintzen txerrendularitzan, Ba? eta beti ibili izan du naiz txerrendun, eta izkenen, igariketa ere baita hasi nintzen ikasten, eta orduan ja triatloia lotu zen, ja bizikletan jakinda, korrika ere deno dakigu egiten, ezta? Eta bueno, izkenen, triatloia. Esan duzu bizikletan hasi zinela. Bai. Baina nola bai etorriko zitzaizu bizikleta bat zure bizitzara, Bai, bueno, txikitatik bizikleta eukinun zea hundie, bizikletangatik. Familian eta... Ez, familien ez dut eduki hola bizikletatako, lehen hau baserri aldetik gehiago ibiltzen ginen, eta ez neuken inor nire ingurun ez kirolen, ez bizikletan. Eta nahi txikitatik nahi sortu zaiten goza bat izan da bai kirola eta bai bizikletako afizio ze hoi. Egon zehalako txirrindularitza talde baten, edo... Bai, talde baten honitzen, txerrendularitza talde baten honitzen bai. Zer talde? Ibedrolan, Beasainen. Zenetute? Bastante honitzen, porque bastante gazte hasi nintzen txerrendularitzan, eta gero juvenilak arte, pentsatzen dut 17 bat urte arte, hola honitzen. Esperientzia kristona, Bai, eta lagun pila bat egin ditut hortik, eta bai, oso esperientzia ona. Zer dauka txirrindularitzak igual beste kirol bat ez duena. Niretzako daukena da, esfortzu gutxigokin toki askotatik pasatzen zehala, paisaia asko ikusi dizkezu, toki desberdin askotatik pasatzen zehala. Askatasun hori ematen dizu, Bai, hoixe da, bai. Eta toki asko ezagutuko zenitun, Bai, pila bat, bizikletak mundu asko erakutsi dit. Ikuste zaitut niko biegon txirrinda hartu eta kanpoan lo egitea, Behin indet hori, neuken familiko bazkari bat Segovian, eta atera nintzen ostirale guardin, Tolosatik, Burgosea iritsi nintzen, Burgosen inun lo, eta larun bat goizen, Burgosetik Segovia junitzen, bazkari bat neukelako. Kipaliza, Bai, honitzen afarian eta gero honitzen ez neola konversazioa jarraitzeko, porque oso nekatuta neon. Logure askokin iritsi nintzen niarea. Alako bizitzenak oso ezberdinak izango dira adibidez Iberdrolakin bizitzan zenituztenakin alderatuta,
Bai, oso desberdina da, hor ja da karreratako zeak, entrenamentuak eta bestean baina turismo erara. Eta ekipo aldetik, bueno, azkenen lagun arten gelditzen ginen entrenatzeko eta gure artean jolas modua ibiltzen, nik behitzetala hartzen nun, jolas modun hartzen nun bizikletan ibiltzea. Naiz eta talde batekin egon. Bai. Nire batako duzu, beti sentitu izan dut kuriositate txaurrakegi bat. Txirrinula duzak talde bat zaudete ez, zure kasun Iberdrola taldea. Dena ekipo bat zehaten ginean, talde dagoak bakoitza bere kabuzloa edo zerbait lortu behar dezute. Ni bilinitzen mailan ez dago ezer lortu beharrik, gero ja nik txirrindularitza utzi nunetik hortik aurrea, ja bihurtzen dela pixkat, ja maila hobegotako gauzak. Ni bilinitzen mailan, gehiozan etzeon ezer lortu beharrik. Zergatik urtze zenun? Horrexegatik, ja hastezalako ja seriotasun batekin eta ja ibili bartzan, entrenatu bartzan, espezifikoki hobetzeko, karreratako hobetzeko eta batetik ez nintzen horren ona eta bestetik ez nun nahi horren lotura handia eduki. Baina non turatoiera pasa zinen ez? Gero urte batzuk egon nintzen geldi, ezkenen umeak eta eduki nitunen eta gero ja igari bizikletan ume txikik neuzkenez, bizikletan ibiltzeko denbora gutxi neuken, beraz, esan beste kirolen baten probatu beharra daukat, eta igarik eta hasi nintzen da, ben igari ikasi nunen, Igarik eta nire gauza asko deskubrituko zenitu. Izugarri deskubritu dut igariketan, eta eukidet nire erokeria ere baita igariketan, askotan izan dut Getaritik Zarautzea bakarrik igari, bakarrik, eta jun eta etorri, eta bakarrik indet, euki ditut. Eta zen denbora eta? Normalean ordu eta inguru nola ibiltzen naiz Zarauztik, Getaritik Zarautzea juteko. Bakarrik juten nahi zenen. Guk esaten dugu, zer gokoria, baina geho plazera izangoa. Oso plazer haundi ematen du da gauza bat lortu dezuna zehatzea. Gaina itxasoa, kruzala, hobak beste zea bat ematen dio, ematen dio, bere xarma ematen dio, itxason, gero, bere zea, jende guztire ematen dion bildurre, ezta? Zerrote dau beran, eta nik hor beti pentsatzen dutena da, gora bideatzen dut igari ninjola, eta esaten dut, goran ezpadau ezer, beran ere ez. Eta horrelaxe juten naiz. Oiztenika hona da, norbea lasaitzeko. Ez dakidentena da, ze gertatuko dan goran zeo zer ikusten detenen. Eta sustoik handina hartu dut eroskiko poltsa batekin. Igari nijoala eskuakin poltsa bat ikutu nun, eta izugarrizko susto hartu nun. Behitu, Sekuriosoa. Azokenea, txabakaririk, xumanagua, susto handiena eman dezake ez? Alaxe da,
triatloiak hiru proba daude, okerrez banago, korrika, igeriketa eta bizikleta, Bai. Nola da kiroleako transizio hori? Bueno, hor transizio horiek die neko xelebrek, azkar ibili barra dauta, azkar ibili nahi deu, lasaire baita egitea badao, baino, eta, bueno, lehenengo igarik eta egiten deu, eta bizikleta hartzen da ondoren. Eta hor, etortzen neoprenoak kendu behar da, remaiera atzetik askatu, erdiaino, honeaino kentzen dugu, gerri arte kentzen dugu, eta gero ja, bizikleta iritsitakoan beste guztia. Nik, zona hauetan, eta hemen gutan, ematen dut olioa edo ematen dut azkarrago kentzeko. Bestela, oso pegatuta egoten denez, zaila izaten da kentzeko. Labaintzeko, baselina edo olioa eman da. Eta behin kendutakon, kaskoa jarri, bizikleta hartu, eta bueno, toki bat egoten da raia bat, horre arte ez dago bizikletan gainean jartzerik. Orduan, behin raia pasatutakoan, salto baten bizikleta gainean jarri, eta horko kuriosidadea ere baita, zapatillak, jendeak zapatillak bizikletakoak jantzita juten da batzutan korrika, beste batzuk bizikletan lotuta jartzen dituzte zapatillak. Eta nik zapatillak lotuta jartzen ditutola, goma txiki batzukin, eta salto batean gainean jarritakoan, hankak sartu, pedalatzen hasi, eta martxan zoatzela lotzen duzu zapatillak, eta... Horrek eskatuko du lehendik lan bat egitea, prestatzea. Bai, pixkat landu barra dau. Gaina interneten ere ikusten die bideok jendea hori saiatzen, istripuak eukitzen, eta nik eukinun bat, ere baita istripu bat, bai. Nola? Getariko triatloian. Beti getari! Zeraka getariak! Bai, asko, herria asko gustatzen zait, bai, asko gustatzen zait. Eta zapatilla ez neukan ondo lotuta bizikletan, eta jeisterako garaien zapatilla gainean nijoala, zapatilla askatu nintzen bizikletatik, eta hor junitzen nilurrea, eta bizikleta beste aldea, eta bueno, txerrendu nibileianak gogorra geha, eta berriz altxatu, eta jarraitu genuen. Hori bat ditu nahi zut, horren ondorioz, eduki duzu lesiorik, edo ez? Euki dituten lesiok ez triatroieko erorikoekin, ez. Hortan ez zait tokatu olako lesio zeaik. Bai, euki ditut lesiok, oraintxe honaiz urte bat geldi, bizikletan entrenatzen egin nitzela auto batek harrapatu nindun, eta sorbalda eta puskatu zizkiten, eta urte beton behar izan dut guztiz geldi. Ostia, eta hola zaude, osea, niko no ikuste zaitio. Bai, hain naiz lanketa bastante indeu, eta, bueno, pixkanaka, bagoatz behize indartzen. Indartsua zera, Indartxu egongo dio, baina, bueno, nire indarrakin guztuan joa. Esan esatea lepoan atuta segi hauela, zuk istripu hori izan zenut, baina aurrea ingezu. Bai, alain bar da. Indarrak hartu behar die, eta aldan guztiak jarri, aldan hobetuna sendatzeko, eta aldan bizirik politen eukitzeko. Eguala esan diazu baina, zer euki behar da kontutan triatloi batean? Triatloi batean zer euki behar dan kontutan? Gauza asko, baina gehien bat.
gehien bat, bukatzeko gogoa eduki. Bai. Esatezula, bueno, saiatu behar naiz eta bukatu inbar dut triatloi bat. Ez dela gauza txikia. Orduan, hartu eta joan behar naiz bukatzea, igual dio ze postutan, ze denbora, hartu eta saiatu bukatzen. Bukatu, Bai. Orzeno ulertzen zut, zenean kirolan ibilitako banan, eta hasieran zan, irabazi, mehoria esaten nun. Venga, helburua aldatuko, bukatu, osea, zirkuitoa bukatu. Hoi da. Niretzako garrantzitsuna hori da, karrera lasterketa guztitan bukatzeko helburuak enjuten naiz. Egia da ere bai, bukatzeko helburua jartzen dut, porque irabazteko helburua ez daukat jartzeik. Ni baino asko zobego asko daude. Ni bakizu zeiten nun, bagal baten, ni juten nintzen irabaztea, osea, irabazteko helburuak galtzen nula. Ez pasatzen, baina behintzen irabazteko helburua nakak. Eta horrek konfumatu nintzen, ez eta gero azken postuan gelditu. Baina gero pozik jarraitzen duzun bitartean horrek balio du. Oira, nola balogatuko zenuke gaur daño egin duzun kirol ibilbidea. Niretzako oso ona. Bai. Nei bizitza asko bete dit, eta niretzako oso asko aportatu diten gauza bada kirola. Nik gaina eske ezingo nuke kiroli gabe bizi. Kirola eduki barra duket. Nahiz eta eduki dituzun pasagote itxagak bizi, ez? Bai, eske behar dut. Kirola, behar dut. Espaldin badauket, nire buruakin ere asarratu egiten naiz, ezpadet denbora ateratzen. Nekatu inbarra dauket pixkat. Nire zagetzen da nire buruakin denagatik, ez kirolagatik bakarrik ez. Denagatik. Bueno, pixkat mugak jarri behar, pixkat denagatik ezin asarratu. Bego azka pasatzen zen. Bueno, hori oso garrantzitsua da. Nire gauza badaka oso azka asegetzen, baina oso azka pasatzen zen. Beira, oso ondo. Gaina, bueno, beira, zure burua ja ezagutzen duzu hortan, eta oso garrantzitsua da. Oira, ze musika entzuten duzu? Musikan denetatik entzuten deten ez daukat, berdin dit musika era bat, edo, bueno, badaude musika batzuk ezin dituenak entzun, hoi argi dauket, rapa eta batxata eta holako gauzak, gauza batzu daude hor ez dituenak ez zaizkit bat ere gustatzen, baina gero edo diskotekakoa edo rock and rolla ozea, berdin entzuten dut musika bat edo beste. Ze ondo. Kirola zapagute, nun itezu lan? Lan egiten dut, Irizarren, Ormaiztegin, autobusak egiten. Ze ikasi zenun? Bueno, nik ikasi goi mailako ziklo bat inun, eta ikasi nun delineante, planok eta egiteko, eta hola. Baina gero egon nintzen, lanen hasi nintzenen kafentzako planoak egiten hasi nintzen, eta gero aukera eukinun Irizarrea juteko, baina ja tailerrean lana egiteko eta nola, lehen egurrakin eta ibilin egon nintzen enpresa baten lanean, hartu zidaten egurrak jartzeko autobusetan.
eta guain momentu hauetan egurra jartzen dut autobusean. Eta pozi zaude. Bai, pozik nago, ere soldata, lankide askokin, lagun askokin, eta oso pozik nago, bai. Nik gauza jakin nahi dut, badakit ez zagela sobrina, ez da daukazula alako bola magiko bat, baina nola ikusten duzu zure burua hemendik aurrera. Zer gustatuko litzaizuke egitea hemendik ez dake bost urtetara. Ez naiz pertsona bat oso ambiziosoa, ikusten dut nire burua pozik Euskal Herri mailan nire kirolak iten, nire lanakin, eta estabilidade hori asko gustatzen zaiten pertsona bat naiz, eta ez dauket ambizioik o triatlon luzego bat, ez dauket momentun nire bizitza lasaia, nire umekin, nire kirolak, eta jazta, ez daukat, momentuz ez dauket olako ambizio zeik, auskalo, gero igual hemendik 4 urteta, kriston aldaketa egiten dut eta kriston gauzak nahi ditutin. Baina momentuan... Eguna bezi, ez da gutxi. Bai, ez da gutxi. Andoni, mila etortzea gara. Zuri, izugarrizko ilusioa eintziten, bai, eske ezautzen zintudan lehenautik, eta jasonunen, esan nun, eta ilusioa handia eintziten. Bai. Naiake, kriston ilusioa, zuetortzea zuke, mila esuke. Zuri, nahi deitzibu eta entrevistatzeagatik. Nigaluko diago, musu bat gure ikuslei. Hoxe da. Bueno. Bueno. Agur. Agur.